Berrogei urte dira, ezke asko dira, urte asko dira, hemen titulurik ospatzen ez dutela Bilbon, eta, bueno, ba, omenaldi hori, merezitako omenaldi hori, ibilbideko unkigarrienetako bat izango da. Eskerrik asko. Eta, oraindik ez dira berez San Mames parera iritsi, baina iritsiko dira bai. Eskerrik asko bai, eta dagoeneko bai, iruditan hor txarigara ikusten San Mames pare horretan, eta irudia hori da, irudia hori da, ez dauden, bueno, ba, ez dauden horiekin gogoratu nahi izan dugelako. Atletiko jokalariek, atletikek oroar, ba, bueno, urte. Unpopular opinion today. I am not an Athletic Club fan. I'm not an Athletic Club fan. I'm an Osasuna fan. But today, we celebrate something. Duela berrogei urte, 40 years ago, Athletic Club won their last Erregeko Kopa, their last King's Cup. And today we see images of the Gabarra coming in from Getxo,